Eguerdion eta eskerrik asko guztioi gaurko aurkezpen honetara etortzeagatik. Gaur Durangoko bonbardaketaren 88. urteurrena ospatzeko antolatu duguzan ekintzak aurkezteko elkartu gara. Ondo dakizuenez, martxoaren 31 gure memoria kolektiboan ondo grabatuta jarraitzen daben eguna da, eta horrela izaten jarraitzea gura dugu. Alboan daukadaz, Arantza Barrenetzea, Memoria Zinegotzia, Carlos Iglesias, Videografik Ekoiztetzetik eta Goiat Pelaez Gerediaga elkartetik. Martxoaren 31an, 1937ko Zorigaiztoko egun hartan, bizia galdu eben 200 gorako pertsonak gogoratzen doguz. Horietako asko, elizkizunetara joaten ziran bitartean galdu eben euren bizia. El bombardeo de Durango no solo causó destrucción y sufrimiento, sino que además fue silenciado durante muchos años. Pero nosotras no olvidamos, no queremos olvidar. Queremos recordar, alzar la voz y que todo el mundo sepa lo que ocurrió. Debemos hacerlo en honor a las víctimas, que merecen el reconocimiento que durante tanto tiempo se les negó. Por ello, este año, especialmente, queremos hacer un reconocimiento a aquellas personas que sufrieron el horror del bombardeo de Durango y también de Gernika, promover el acercamiento y el hermanamiento de aquellas víctimas a través de quienes consiguieron sobrevivir y aún están con nosotros. Es un verdadero honor poder contar con personas como Mikel Arechaga o como Emilio Aperribay, que fielmente asisten a cada uno de los actos conmemorativos que organizamos y creemos de verdad que merecen un homenaje y un reconocimiento muy especial. Durangon gertatutako eraso hark arrasto sakona utzi zuen gure herrian, baita Gernikan, Otxandion, Abadiñon eta beste hainbat herritan ere. Oraindik konpondu ezin izan dugun aztarna, bereziki gehien maite zituzten pertsonak berreskuratu ezin izan dituzten senideentzat. Horregatik, uste dugu bere biziko garrantzia duela, belaunaldi berriek gure herriaren historia ezagutzea eta memoria historikoaren balioa ulertzea. Memorian, justizia eta erreparazioan oinarritutako gizarte baten eraikuntzan aurrera egiteko. Tamalez, guzti hau ez dago oraindik handituta. Gaur egun, 2025an, indarkeriak eta gerrak, Gaza edo Ukraina moduko hainbat lekutan oraindik bizitzak suntsitzen dabela ikusten jarraitzen dugu. Eta beraz, esfortzu oraindik handiagoa egin beharko dugu gure seme-alabei eta ondorengo belaunaldiei ere gertatutakoa ondo azaltzeko. Bere garrantziaz ondo jabetu daitezen. Es fundamental aprender del dolor y del sufrimiento de nuestros antepasados para evitar caer en los mismos errores, y también es importante denunciar y condenar los bombardeos que todavía hoy continúan ocurriendo en la actualidad, como los de Ucrania o Gaza, entre otros. Desde el Ayuntamiento de Durango, junto con Gerediaga, Crisquitín, Astarloa, Suargi, el Instituto Gogora y el Gobierno vasco, hemos preparado un programa de actos que incluye visitas guiadas, charlas, exposiciones y talleres participativos. Son actividades pensadas para conocer nuestra historia, para reflexionar sobre lo ocurrido y reafirmar nuestro compromiso con la memoria y la paz. Martxoaren 31ko ekitaldi instituzionala gauzatuko dugu bigarrenez, igaz berreskuratu egin gendun eta aurten barriro errepikatuko dugu. Eta Durango eta Gernikako bombardaketa jasan eben biktimak omenduko doguz, eskurdin eguerdian gauzatuko dan ekitaldian. Gaur hemen gaude Durangoko bombardaketaren 88. urteurrena aspertzeko programa aurkezteko. Urtero bezala, memoria bizirik mantentzea, biktimak gogoratzea eta belaunaldi berriei egia historikoa transmititzea bilatzen duen programa. Egun horietan, hitzaldiak, erakusketak, bisita gidatuak eta oroitzapenezko ekitaldiak izango ditugu. Gure historiara hainbat ikuspegitik hurbiltzeko. Hasiko gara 14 martxoaren 14. Inauguramos la programación con una charla en el Museo Gurutze Santo sobre Palestina, arte y cultura contra la guerra, impartida por Imán Almouri, del Centro de Arte Popular de Ramallah. Charla aportada por Suargi Elkartea.
El 21 de marzo, también en el Museo Curutxe Santo, hablaremos sobre mujeres en la guerra, con la presentación del trabajo Emakume Abertzale Batza, por parte de las historiadoras de la UPV, Carmele Pérez, Begoña Bilbao y Gorospe Izkurdi, y una ponencia de María Gorosarri González, aportación hecha por Astaroa Kultur Elkartea, que este año se ha unido a colaborar con todos nosotros. Hoy, Gerediaga Elkarteak azalduko deu eurek antolatutakoa. Hiru bloke nagusitan banatuko dugu Gerediaga Elkarteak aurten kudeatuko duen egitaraua. Lehenengo, batetik, Durango bonbardaketa aztarnak ezagutzeko bisita gidatuak egingo ditugu. Ikastetxeekin batera bisita gidatuak egingo ditugu, guretzako Gerediaga Elkartearentzat memoria lantzeko transmisioa ezinbestekoa da, eta horretarako ordubeteko ibilbideak egingo ditugu Durangoko kaleetan zehar, gerra zibilak utzitako aztarnak ikusteko. Bisita hauek martxoak 25-tik 28-ra izango dira, 13 bisita guztira, 5 ikastetxek parte hartuko dute eta 331 ikaslek. Horretaz aparte, publiko orokorrari ere bisita 2 egingo ditugu, martxoaren 29-an, larun batean, goizeko 10:00 euskaraz izango da eta arratsaldeko 4:00 gazteleraz. Bisita gidatu hauek luzeagoak izango dira, elkargunea Eskurdi plazan izango da eta doakoak, baina aurretik izena eman beharko da. Gerediaga Elkartean bertara idatziz edo telefonoz deituz. Bigarren blokean, Zaibi mendian egiten dabiltzan lanak ezagutzera emateko ekintzak antolatu ditugu. Zergaitik egiten dabiltza eta orain arteko emaitzak zeintzuk izan diren ezagutzera emateko izango dira ekintza hauek. Erakusketa bat, hitzaldi bat eta Zaibira igoera. Eta horretarako Euskal Prospekzio Taldea eta Arantzadi Zientzia Elkartearen laguntza izango dugu. Erakusketa martxoaren 25-tik 30-ra Curutxe Santu Museoan egongo da ikusgai. Euskal Prospekzio taldearekin batera antolatu dugu, eta bertan ikusi ahalko duzue Zaibin azkeneko urtean prospekzioetan ataratako elementuak. Erakusketaren ordutegia, turismo bulegoko ordutegia bera izango da. Bigarren ekintza, bloke honetan, martxoaren 29-an izango da, larun batean, eguerdiko 12:00, hitzaldi bat egongo da Curutxe Santu Museoan. Hitzaldian, Zaibin egindako prospekzioei buruz eta orain arteko emaitzak azalduko dizkigute. Eta horretarako, gurekin egongo dira Arantzadiko Lourdes Errasti Elorgorri, euskaraz emango ditu azalpenak, eta Euskal Prospekzio taldeko kide dan Kepa Ganuza Zarraga, berak gaztelaniaz emango ditu azalpenak. Eta bukatzeko 3. ekintza, martxoaren 30-an igandean Zaibira igoera izango da. Bizkarra jatetze ondoko parkinean egin dugu elkarlekua, goizeko 10:30, bertan prospekzio taldeko kideak egongo dira, eta Zaibin bertan azalduko digute zelan egiten dituzten prospekzio lan horiek. Ikusten duzuenez, aurten Zaibi gaineko prospekzioak garrantzia hartu dute Durangoko bonbardaketaren oroimen ekitaldien artean. Iparraldeko frontearen aurkako oldarraldia, martxoaren 31-an hasi zen Durangoko bonbardaketarekin. Eta Zaibi gaineko borrokaldiak etorri ziren ostean. Hilabeteren buruan, faxistak Durangora sartu ziren arte. Zaibi gainen lurperaturikoa azalera ateratzen ari dira orain. Eta horri arreta jartzea dagokigu. Eta bukatzeko 3. blokean oroimen ekitaldia. 25. izango da aurtengoa. Betiko lez, Andramariko Elizpean, iluntzean, martxoaren 31, astelena, arratsaldeko 7:30. Kriskitin dantza taldeak antolatzen du gurekin batera, orain dela 25 urtetik. Eta lehengo edizioetan ere, Berbaro Elkartea hortze izan zela gogoratu nahiko nuke. Eta oroimen ekitaldia, bonbardaketan hildakoen gogoan hartzeko antolatzen dugu, eta lan izango da. Baina ekitaldian, Joni Idazabal ere gogoratuko dugu. Ze gaur hemen, astebete pasauko egitaraua aurkezten bagabiltza, neurri handian, berak egindako lanari zor diogu.
Durangoko bombardaketaren ikerketa lanak egin eta gertatutakoa ezagutzera emateko ekintzetan bera izan da sustatzaile nagusia. Martxoaren 27an, Zugata Zinema, Cárcel de Mujeres de Durango, La memoria de un pueblo dokumentala aurkeztuko da. Carlos Iglesias Serrano, da egilea. Dokumental honetako zuzendaria naiz, Monika Calvorekin. Monikak ezin du etortzea. Aurkezpenean egongo da. Testu labur bat prestatu dut, euskeraz, eta gero berdina erderaz. Gero galderak badauzkazu, erantzuko dizuet, bale? Durangoko emakumeen kartzela, herri baten memoria dokumentala. Zeri buruzkoa da. 34 minutuko dokumental hau, film ertaina da. Bertan, frankismoko kartzelen baitan, Durangoko kartzelaren berri ematen da, Espainiako probintzia guztietako emakumeak etortzea eragin zuen zigorrak betetzeko zentroa. Dokumental hau, emakumeen kartzelei buruz dugun ezagutzan ekarpen bat gehiago da. Dokumental hau, Durangoko herriak gure historia hurbilarekin duen sor historikoa da. Eta gero amaitzeko dokumentalean kartzelaren irekiera eta itxieraren arrazoiak aztertzen ditugu, presoen egoera txarraz eta izan dituen ondorioez hitz egiten ditugu, emakume eta haurtxoen artean 14 pertsona hil ziren. Os decía, lo digo ahora en castellano muy breve, soy Carlos Iglesias, el miembro de Videographic y director junto a Mónica Calvo de este documental, La cárcel de mujeres de Durango, La memoria de un pueblo. Es un documental de 34 minutos de duración. Teníamos la idea de hacer algo más breve, pero al final, pues, con tanta documentación, pues, es un mediometraje que relata la existencia de la prisión de Durango dentro del Universario Carcelario Franquista, un centro destinado al cumplimiento de condenas, lo que propició que vinieran mujeres de todas las provincias de España. De hecho, vascas hubo muy poquitas. Este documental es un aporte más, así lo entendemos nosotros, al conocimiento que se tiene de los centros de cumplimiento de pena de las mujeres, y además creemos que es una deuda histórica del pueblo de Durango con nuestra historia reciente. Un poco para terminar y para que sepáis un poco cuál va a ser el contenido, pues analizaremos las causas de la apertura y cierre del penal, de las pésimas, también hablaremos de las pésimas condiciones en las que estuvieron las presas y las consecuencias que tuvo. Por lo que nos consta a nosotros, pues 14 personas murieron entre mujeres y bebés. Y bueno, la presentación será, la película se proyectará el próximo 27, como decía Arantxa, 27 de marzo, 7:30. Y bueno, allí también estaremos y habrá alguna sorpresa también, porque nos han confirmado que vendrá una familiar de una de las presas que estuvo en dicha cárcel, ¿vale? Y bueno, pues no voy a decir el nombre ni nada, pero bueno, vendrá el jueves. Erakusketa bat egongo da. Emakumeak aberri eginez, apirile batetik 15 arte San Agustin kulturgunean, eta hau Astarloa kultur elkarteak antolatuta. Apirilaren 2 zeira Roma Arrantzek eskainitako instalazioa ikusgai Gurutze Santu Museoan. Es la representación de 336 personas mirando al cielo, imaginando sus expresiones y sentimientos ante la llegada de lo desconocido. Y, por supuesto, el 31 de marzo, jornada central de esta conmemoración. Tendrá lugar el acto institucional en Escurdi Plaza, junto con la tradicional ofrenda floral en el cementerio de Durango y los emotivos actos en el pórtico de Andramari, donde recordaremos a todas las víctimas. Como cada año, queremos invitar a toda la ciudadanía, en especial a todas esas personas que vivieron los años de la guerra, a participar en estos actos. La memoria no solo es un recuerdo, sino es un deber. Eskerrik asko. Ikusten dozuenez, egitarau oso zabala daukagu, anitza, eta, beti bezala, gonbidatzen zaituet ekitaldi hauetan parte hartzera, alkarregaz gogoratzera, gure iraganari buruz hausnartzera eta gerrak eta indarkeriak lekurik izango ez daben etorkizun baten alde lan egitera. Memoria egia da, memoria justizia da, eta memoria batez be bakearekiko konpromisoa da. La memoria es verdad, es justicia, y la memoria es sobre todo compromiso con la paz, eta danon artean egin beharreko kontua da.